Elenak halako edo bestelako txoriak marrazten dituenean, bera ez da txori bihurtzen, baizik eta txoriak bihurtzen dira Elena. Marraztu ditzan. Ez dago ikusi besterik txori hedonista, beraxka, gixen samar horiek, bateria amaitu balitzaie bezalako itxurarekin, baina beti ere dotore, lilura leunez beterik. Iristen da momentu bat, egiten dezuna egin dezula, errepikatzen ari zea, eta beste zerbait etorri behar da, eta normala etortzen da, baina nik uste da behar dezulako. Ja zaude hor, eta etortzen da normalean. Pixkanaka, kontratu gabe, derrepente, bau, aldatu egin da, eta hau desberdin egiten nahi naiz, eta beti ikusten da zuzeala, zuzeala egiten izana, baina, teknikak eta koloreak eta gauzak edatzen joaten dira. Eta formak eta goz asko, orain dela 10 urte egiten duna ez dauka zer ikusik orain egiten dudanarekin, nik usteet. Izan ere ilustraziotik, 3 dimentsiorako saltoa eman du txoritxoak lanarekin Elena Odriozola donostiar ilustratzaileak. Hala ere, eta Odriozolaren lana ezagutzen duen ikuslearentzat, bere ohiko lanetatik desberdintzen den sorkuntza bat bada ere, berak 3 dimentsiotako marrazkiak ikusten ditu txorien eskulturetan. Koldo Mitxelenako ganbara ez da txorien ametsetako bizitokia, ez eta bizitzeko tokirik idealena ere. Izan ere txoriek ez dute ganbara behar euren txioak bizitzaren melodia bilakatzeko. Baina txoritxoak ez dira kexu, gustura daude bertan, espazio zabalaren irudikapen benetakoan galduta, eta naturarekin kontaktu hertsian biziko litzateken txoria legez, tente, adarrean, hurrengo saltoan orantz egingo duen bere buruari galdezka. Horiek baina, isiltasuna dute maite, ez dute txiorik behar esangura dutena azaltzeko. Nik uste beste pauso badala, baina ez dut horrela planteatu, horrela atera da, desberdina dela uste, beti horrela da, nik uste ez dezula bilatu behar. Prest egon barzeala, nik orain ere nabil aldaketak nahi ditut, eta berez etortzen dira. Zu prest daudenean edo nahi dezunean edo etortzen dira. Nik diseinua egitakoan, espazioa neukan, eta orduan, hau egin nahi dut, eta orduan etxea, zuhaitza marraztu, aparte txoriak marraztu, hori, goitik, betik, botik, alboetatik eskultura batek egiteko, eta niretzat berdin, gero hona etorri, eta nik ikusten dudana da nik marraztu nuna. Eta orduan, espazio batean jartzea, baina niretzat hori da, nire guztaren zetere hori, dekorazioa eta horrelako gauzak pila gustatzen zait. Eta niretzat berdina da, ondo jartzea, polita galditzeko. Ezagutzen nulako eskultore hori. Nire marrazki bat egina zeukan, eta nik ikusi nunean izan zen, nire marrazkia zen, eta horrean nik banekin berak oso ondo egingo zula. Eta hori ere importantea da, bestela horrelako zerbait egiteko, nire marrazkiak esan bazian, eta nik uste badirala, ez? Nik hauek ikusten ditut, eta niretzat nire marrazki bat da, uste hori, nahi nuna. Transmititu baino, zen hori, horrelako espazio lasai bat egitea. Irikia, nik behar dut espazioa, marrazkitan eta txuria. Eta nire hori, nire marrazkitan batez ere fondoak eta txuria dira, gero eta gehiago. Eta hemen pentsatu duen, berdin, kolore berdina dena pintatu, lurra jarri ere txuria izateko. Espazioa, baina nik uste txoria baino gehiago da beti hori bilatzen dudala, espazioa. Eta orduan, txoriei ondo etortzen zaie espazioa, baino, gainera egun txoria egin ditun. Eta eskatu ditun, eta ustean gainera hasieran hasi ginean hau jartzen, pentsan, gutxi izango dira,
ez dakit, ikusten duen beste zea, ze oso txikiak dira, egun. Eta hasia ginenean, ja, pintetu da zegoen, eta hasi nintzen lorea jartzen, eta kontatu nintzen nintula txuriak behar. Bueno, bat barruan dago etxearen barrualdean. Eta, hau, hain txuria zendo dago, kolorea jarriko ditut, ja, baina bera gero hasi nintzen jartzen, eta adarrekin berdin, adar gehiago genitun, eta azkenean batzuk ez diken ditun jarri. Eta, bueno, hasi nintzen, eta ja animatzen, ja, bueno, ja, ondo gelitzen dira. Baina bai, 40 piko, 50 daude, erdia kanpoan gelitu zen. Bai, nire sinpletasuna eta usten zait. Baina nik uste dela hori ere, zai askotan beste marrazke batzuk ikuste dituzu, ez? Beste batenak, eta gauza pila eta... Ez jo, gustatuko ditzaik, baina nire ez ditu dietatzen. Eta alzabez gero eta simpleagoa atatzen zait. Gero batzutan arazoak, ez? Igual simple egin dezaket. Baina nire hori gustatzen zait, ez? Garbia, bi gauza... Eta gaina ez, askotan saiatzen, gauza gehiago sartuko ditut, eta sobran ditut gehienetan. Hori adarrak bezala eta txoriak bezala, eske. Ez ditut behar. Eta orduan, uste kaso egin behar dela, ez? Bakoitzak sentitzen dunari, eta... Sentimenduak. Sentimenduak dira Odriozolaren motorra, bere lanen oinarri, bere bizitzan helduleku. Liburuetan eta ilustrazioetan eman ditu urteak, sentimenduek aldaketaren beharraren jabe egin duten arte. Aldaketak etorri egiten dira. Zain nago, ez dut kezkarik horrekin, nik badakit etorriko dela, eta ez badetortzen, ez dela etorri behar, eta jarraituko berdinean, baina ja denbora dara mat. Pasatzen, beste zerbait, ez? Eta gero ditzen dizute eta hau egiten dut, hau beste zerbait da. Berdina, azkenean ere marrazkia dira, baina beste zerbait desberdina.